quieras, ¿eh? Egunon, gaur maiatzaren, 2012 urteko maiatzaren 28 da, Lekeitioko Euskal Enperatrizen gaude, elkarrezketa batzui hasiera emateko. Gaurkoan, Pedro Mari Otaño eta Luis Okamika elkarrezketatu ditugu, eta lehenik eta behin ongi etorri eta zuen baimena beharko genuke elkarrezketa hauek gero publikoari helarazteko edo. Zuen baimena ematen dugu? Bai. Lehenengo Pedro Mari eta... Baina, txarto duzu, Pedro Otaño. Bale. Pedro Otaño eta Luis Okamika. Bai. Pedro Arrillaga. Bale. Pedro Arrillaga eta Luis Okamika. Bai. Baimena ematen duzu? Bai. Bueno, lehenengo Pedrorekin hasiko gea. Deskribatuko iazu nola izan ziteken Ameriketa jun aurretik nolakoan izan ziteken zure egun normal bat? Hemen beti izan du, aste guztia biharrain. Gero, zapatu domekan, zapatu hartzaldera arte biharra itzezan. Domeki eta zapatu azek jai hartu, baina diru gitxie irabazte egin duen, beti justuen. Eta zunungo aztea, zuberez? Mendexakue. Eta nolin nitezen lan? Leketxion. Eta inguruko jendiakin edo... Mendexako... Bai, ez usaba bertokue leketxakue. Eukin neban, bai. Eta zergatik erabaki zenun, nolakoa zen orduan hemen herriko bizitza? Hemen herriko bizitza zen, diru gutxi irabazte zen, gaztetako diru gutxi irabazi eran, amari eta itxari irabazten duen emon inbiarzetetzen, txarto ibiltze ginen. Apuru kantzaut egon ginen, amengo bizitzaz. Pentsau duen orduntxe, Ameriketara biaketxu bat itxie. Han lan gehiago eguela diru irabazte zala, gero diru irabazte zendune, kanbizue amenguaz altu eguelez, haxe aprobotxetan. Eta bakarrik funtzionan zu Ameriketara edo? Eta zein izan zen bakarrik funtzionan edo norbaitekin funtzionan? Ez gu lau junginien. Laun, biharrin bi alkarraz, biharrin lan itxe gendunak. Eta izenak edo? Bai, izena bai. Zeintzuk ziren beraien izenak? Pedro, Zambat, besti Juan, da besti Eugenio. Altsek irut, neu bat, lau junginien, batera. Bilbora junginien, Bilbon tren hartu, Madrilera. Madrilen abioi hartu, Novai horrera. Novai horren behatzi ordu abioie trasladatu beste abioie hartzeko aire jorakue. Egin duen, hangu hartu gendun, Denperrera, urrengo eskalie. Denperren abio txikineu hartu, Boixera, aile egin. Gero, hotel batera erun ginu zen, gaba pasetako, gabak amabizten aile egin, loitzeko hotelien hotela topozkuen, bertan hotelien egin, urren gehunien etorrezakuen ardiuzaba, ardiuzaba gartu ginu zen, zeuskun zu horra, mendire, segitzen. Eta berak osabak nola izena zuen? Osaba ez, usaba. Usaba zuen... Bale, nauzia. Simplot. Zan, bai. Ardien enkargau nabozi itxe bana, Joni Basabe. Gure zuek, euskaldunek, eta bera anjaizue. Zan. Arekin gero, urren gegunien hoteletik erun ginu zenein mendire. Guk ez gendu zen ikusi 15 hilabetien alkar.
leku baten egon, enpresa baten egon arren, ez genduen elkar ikusterik izen. IHPen bate zubertauzanein bilotzak entzeko egune, txepen esaten da, orduntxea ikusi ginen elkar. Ia 15 hilabetera. Da, bakarrik 15 hilabetiek, artiziekin, 2 miliardi, da, txakurbit, 2 horrak. Eta zaldi bat ere. Ba, zaldizia, 2 horrak. Eta komentatu jazu leno, lan kontratu batekin funtzionala. Bai, 3 urteko kontratue, firmauta. Lehenengo $150, da, biharren nien 250, da, hirugarren nien tokau itxek egun 250. Baina, 300 emostezien. Da, gero, oie, pasaportia hemendik garakue, da, hilin kentzozkuen, honen beste, $, berak usabak. Kentzozkun, da, gatz jakune, guk bankure. Bai. Eta zuk Amerika nola imaginatu zen aurretikan? Bueno, haitxitxa zan. Zerbait entzun da zen? Bai, haitxitxa, da tio, osaba, nahuko zen bertan egon dakuek, da arek esplikitozten. Ni ia jakinen ganera junitzen. Zer bizimodu, negu usautu eguzen, bazerrezen, lana inarren kalien, herrizen, bazerrezen beti anamaldiakin, domeki bezan biherren biher, da usautu eguzen gu, hori bizimoduk antzeku eruten. Niri izaten holan gogorra nedutzeko bizitzi jauzi. On beste batzu eri, bai. Beste batzuk hanpetzet deben, dana eula errez da goitxi bera. Baina han behet txakurrek hortozik. Da, are hasi pasizeko, baina nik inaban holan atxartu hartu, nik ez, nik gustora. Nik gero bertan gatuko nintzen, da segiduko nahan bertan, neure oponu nio izan bazan. Baina bestina, honen basti dauketenen nabe, orduan nobila egineban, da arek ezun nahi, ara, da nik inbierrezin eban, Espainiara etorri. Eta bidaia, bidaian oroitzapenik edo gordatzazu? Bai, bidia intzan utenen, Nueva Yorkia eta guzti hori da laulagunekin da. Bai. Oroitzapenen bat edo, igual, mareatu edo... Ez. Nik oso tranquil. Bat postu ginenea zan, nire amain osaba, edo izeko, egun bat aurretik urte ban Amerikara. Da, Nova Yorken aeroportuen batin. Da, ikusin neban nien, ia gutzeko zeru zan. Seguan geuzen, hemen paparrin ipini partxe bat, nora goizen, nundik urteteun, pakete bat faktura dutela itxik, geuzen. Da, ikusi ginen nian beren familiziaz, arek dana manejeu ginen zen. Alkarraz gumio gara, denperren urten geu, denperdik urrengo eskali dugu abio txikin egue, boizera, da, leku batera jonginien. Da, nitzeko zan postasun ondi bat. Han zubertetik bate itxie. Eta bidaia orduan izan zan lan kontratua eta gerozu ordaintzen, ordaintzen egun bihar. Hilien honen beste, dana baterak ezegun, horiek geupa hau egin duen, erropa geupa hau eus. Da, geroko bidei ebe, geupa hau egin, danak paetako ez duen hori itzen. Kentzozkuen, porcentaje bat, hilien, da, alantxik, ordain duen duen 3 urtien. Bueno, eta orduan iritsi zeinaztenen eta harrera zemoztua izan zan? Una. Usabak emandako... Usabaina baino, harrera hobi izigen duen hotelekuna. Bertoko ailustiako seme bat, zan hotel jaubie. Benito Goitiandia.
Da, berak hartu ginu zen aeroportuen. Azan, geutzeko, postatzunik handizena, bertan hartu genduna usabena baino. Usaben zera baino, arzen hotelekuna. Bai. Eta lehenengo eguna bertakoa nola? Gaba, zan. Iritsi ginen, 12-an. Lo ingen duen goxeko, zazpirek alde arte, armozal. Da, zain egin duen beste usaben mariordomue gu eruteko, da, sartu, da, arrantxure. Da, gero arrantxutik, lehen esan dutena, zuhora, da, laulekutera parte egin zen, da, akao, 15 hilabete alkarrik usi behari. Eta, bueno, Luis, orain zuregin hasiko gea, emigratu aurretik nola izan ziteken egun normal bat, ohiko egun bat? Oso, edo... ni hemen legitxon egitzen hemen biharra, hemen basunga dutan, autobusetan. Zu Mendexakoa zehaz, da? Bai, Mendexakoa, da hortza hasi nintzen egun 14 urtekin, da horre biltzen nintzen, bai kobradore bai autobusetan, da biharra itzen hemen tailarrien, da nik initxun 7 urte hor lehenengo, 14 urtetik edo eta bat urtera arte, gero soldauzara jun arte, soldauzatik etorretxe be, hortza, eta gero pasauza, impresi ez zarratu itxe ben legitxo. Nola izan azuna enpresa? Baskun gau, autobusez baskun gauz. Da impresi ez itxe ben zarratu. Da hemen biharra, eta orduan bauen biharra hemen, deitzen nun ara etxeko biharra asko ben, hemen orduan, hemen ikusten da zana zan, lagunek eta asko, Mendixako bertako, bai Pedro Mari, beste batzuk, eta bako, dirue, irabazte zalak ez jau. Lehen hauan 3 urte, bai gure hauzu lakak etorrepe, ekute ziren, da 3 urte inge dirue etxe ben, asko etxe zala, eta arzen notxuri etxe. Ibal, biharreko bena ben fijo berton orduen, eta hilarretik alde mirazien genuen Bilbora. Da Bilbora junbari, pentsa genuen ben, nire hauzoko bat Jose Luis Urkiagak, egon zan urte bete junde, darek ezate usten, juteko lekuna daule, da neuri itxaten ez, hasik lehenengo egun bizek hiruek oso bastante gogorrak izan ziren, ze gero hango jateku lehenengoten izan ditzen bertara, ze grano batzu bertu eustien lehenengotan, naporrete lehenengo 3 egunek gero 4 egun txarrak. Egon bazana kaminu igual bueltan etorreko nintzen atzera. Eta zure laguna komentatu ezunak Jesusek, ez? Jose Luis Urkiaga. Horrek urte bete izoin bertan. Eta Jose Luis Urkiaga komentatzen zezun Ameriketatik zer? Ondo, dana ondo. Dana daulean ondo hori izan, baina izan da Berue, Kalifornian ademaz, la txarrena Beru itzala. Hain arte bertara Kalifornia oso Berue, septiembre Beru itzala egiten dagoan, bota hori ju ipini kampuen, da iba sarteni berzi duten azte izan da. Bertako otxuri egin arte, hemen humidadia zegoen, da bertara jun segiduen, da lehenago nire 3-4 egun txarto. Nino zute hon bazan autobus honuzko atzera natorren bueltan. Borduzuk imaginatzen zen un hor txak? Arek ezaten den moduen, bai. Inoz aregatxe txarto zan aben, horik ez hauzten niri hemen ez da idala, da inoz belarrez egortxutekiko bala ustot, bai, gogorra izan zan, da gero justo ini beizek eta beti bazarrezen akustumbraute, baina Parisino izartu nintzen oso total diferenti da, bilotzak eta Beru itzala, da hane bertizen da sombrero eta gun arrutzik ibiltzek gintzen, baina Mexikanuk eta bertako beti nikizaz, da Beruari nikizaz sobatu hau, zu bazauz narru utzi, Berue gehiago sartzen jatzu barre. Nitzako gogorren hori izan, Berue, Kalifornia da oso Berue, gero haitxe zara, hilebetero, hilebi eitzen zunien, eitxe zara, baina neu lehenengo 4-5 egun txarto, oso txarrak. Eta zuk erabakitzen un jutia bertara, tailerrea... Kendu itxuz, tailerretik Bilbora joan bihar zegen duen, bihar eitzen lana eitzen, bueno, aproben bihar dut, jauze. Banak izen, bazarrezen gu, badaki behizek, danak egoten diz da, eta kaleko, asko jundizen, nire gerrikar bat, kaleko bat egon zan gure impresan, da... Funzioa ondo, bazarretzar baten lantzi, zautu nabenik, da guri apore diferenti da Ameriketa. Juti ez, bazarretzen egon da zaoz, behizek, ardizek, danak ikusitxe. Animatu zintun pixkat? Bai,
Narantzi, pentsaute neupe, baina gero total asko diferente, gero Parisinoi goixin, ni goixetan altzat itxak guztaten, sekule betxak guztau, nahan goxeko bostetan altzau mihar, da geuzaka tota oso diferente, lehenengotan, txarra, gero ba ondo, gero txatokau mendizen eoteri sekule bez, da gero ondo, gero handik pasau zeini. Bidaia berta nola entzun nun? Bakarrik, amendi bakarrik, unizan hor Bilbo ondoko batzuk, da bidaia, aburridu bai, luze da, eta bestia. Nola entzun bidaia? No bai horrela, eta gero bekez filera, junginin amendik, bidaia asko, gero no bai horretik, arabe beste izemat, 6 ordu gero, bostero ingenu zen, da lehenengo hotelin gabaz, lori pez beru itzala, hotel eskazera erungatxu gara, hiri kondizioneu bez, hone hamen pintxetzu paper bat, norri azozu, estazioien norri torriko. Da izenagaz da handiz atoz da. Lehenengo egun txarrak, oso txarrak. Eta jun aurretikan nola sentitzen? Ba, nik ondo, bezate ben. Bez, ademaz, Bilbora joan nintzen biharrien. Da, abixun Bilbo zauztien, urren egunien, Ameriketan urten biotela, dana, enpresatik alde segiduen, aldi presi botateko nese ban. Galduna bena zan, diru bat egon zan enpresan da, akunetzele 6 hilebete, 7 hilebete harin hau, orduan diru zan, 50.000 horreleko ero, daize galdu, ena ben. Zate ustien etortxeko na, zen etorriko zen, biaki kostate zaten horri beste, eta enitzen etorri. Orduan enitzen etorri horzetxe izan. Ba, ni daube, baizu, zerrezen daunak, eta pentsaten aben, gauzi antzeko izango zela, baina ez da antzeko ez da. Ibilitzean, ganera hori berue oso txarra, otza, gizio, berue, da, erateko gure eratezu asko, edariz asko, da kostumbrau barik, eta da bihar asko mitzuan, ze ez dakak, burdin asko korralak egin bidabe asko. Goizien, eunin bosteune, ez dakak, burdin asko sartu bizuz, da, biharra gogorra, hori akostumbraute, bueno, tailarrin bihar zuabia, akostumbraute honi zen, bazarrezen, domeketan, ordu zapatu egin guzti biharra izan da, domeketan, bazarrezen biharra. Eta zu ere lan kontratuakin? Bai, 3 urte. 3 urte, bai. Da gero inetxunik urte bete tardi gehiago, lau tardi, bertako papera bebanako zan, bertan biharrin bazin egin, da bona etortzi. Piltzen nahi noan hasi etortzi, eta atzera juteko esperantziaz, baina gero, hemen biharra topa haute, gauza batzuk etxin bezin, hain ondo zuberta haute, berton giltzuti. Eta bertan izan zen un harrera edo, jenian harrera zimozkoa izan zen? Ba, bueno, ondo, hemen frantzese euskaldun bazan, bera, usaba, euskera etxe ben, frantzese euskaldunek. Ziren da, onak, eurek ardau etxe ben etxien, da, jente ziurre zan, orduek, goixien, da, jente ziurre, bai, da, jente onak, eurek ziren, jente ziurre euskera, frantzese euskaldune, haitxeak hunde, gero semie jaizo bertan, da, semie geruan ebosizu haitxe zarra zan, frantzesa, eta ona, ardaue, ona etxe ben etxien. Hori, badakitze, eurek etxe ben matza asko duken, txalak eta ardi asko, eta eske, Nevadatik Kalifornia oso diferentia. Horrek, gero, hortik, ni, klaro, tailarrin ibilitzen nauen, da besti eta... Lehenengo noa funtzionean? Kalifornian. Horrek edukon impresi, Nevadan beste impresa bat. Da, etzauztien, hor ondo honitzanen. De ondo gerrantxu eran behizek eta txalak eta azte ziren da. Arrezek joan binabela eta arrezek honitzen. Arrezek bide autobusien da hainbeste, honitzen Kaliforniatik Renora. Renotik Elkora eta Elkotik Hilire. Hili horrek zeutzen dagoen desiertu, Las Vegasen ondun dago. Urrun dautzen, viaje bat hanbe beste egun bi. Guten bertan inabezen da. Gero euskaldune gehiago. Eusaba, euskaldune, hango gero maiordomu euskaldune zan, Gernikakoa. Toni Boloni zatetzen. Hori Toni Boloni zatetzen, Toni Boloni zan edo guztur asko zate bala, eta gero Toni Boloni binitzien berari. Bera esan, bera esan, jefi, zoze partibo eukon ebozizuen, honek, Kaliforniak usaba, maiorez eitxe bana, dana enpresa ondizekon, presin partik egin aberazan, hori enkarga hu eta zoze, tanto porzientu bat ez. Ernikakoa. Bilentzako, juna horretikan familiak zemo sartu zuen erabakizan dutenean jutiak? Esan zen,
Ameriketa jungo naiz. Zer gozatu zuen familiak, Bueno, edo neska lagunak? Gurin izan naizen. Gurin be, bueno, ni ordu negaztin itzen da, klaro, itzen ondo hori bez baina, lehen legotan itzen da, gero itxuri egin itzen da, ze lehen be ondo egozin Ameriketan, amendik eta gure usuek asko, lehenago ondo 30 urte, nire etxe Australian egon zan da, Australian egon zan 7 urtero, da, bueno, lehen legotan izaten da hori, baina gero... Eskerantza izan zen, pixkat erreakzioa ezkun edo... Ez, behin pentsau zan ni, neupeze. Nik edo Australiara nahi nun, edo Amerikara. Australian arrebi dekutelez, harek nahizten erunera, neun nahi zunean Amerika. Da, Amerikara neuke zertu nuan. Australia beti bildurrak ez dauzien, eta nik haitxen erretatu beti ikutzen aben da, kaine baten bidarko horra zetezan, beru gaundizek, Australian be. Zer nik erretatu asko haitxenak ikusten abezen etxien, da narru gutzik eta kaine baten gogorra, Australia bidarra zelik. Untak hori bez. Gogorra. Ortozik. Kaine baten. Gulke osoa, aneon, da etorri hona eta hil zan. Eta zenbat urte hon zan osoa hori? 7 urte. Eta zure aita, zenbat urtetan? Nire etxe 5 urtero ibaz adostu. Ara handik etorretzen mendizan eosi bastarz. Orduan, gure aitak ibona, bai. Gure osoak, gaixorik egu lehezan, leuzemia. Torretzakon, ona etorri biban. Da gero hemen entzegi hil zan. Haren hori neko nik gehiago be, arrebik zatozten, baina nik ikusite, bero ondile da Australian. Bero ondile eta biharra gogorra. Ondiru gehiago bertan irabazia. Hori bai. Zuk abilide goguzu, isuko da kaini bati eta zenbat zeugitzen mozu gehiago, edo ze tabaku bat zen boa, nire lagun bat da hor, ane hondik guer, 8 urtero, da... Nola izan hau? Feliz Gaviola. Da, are, zeugu bazara, hartozu ero, bihar gine gogorra bazara, diru gehiago, eta zean kiloko eta itzen dalez. Kontratu nezo izara, ba. Arezta, kontratu. Arezta kontratuen. Tantora, dana destajuen hartzozue, parzela zati bat kaini bateko, da benga. Hanon beste diruen AXB bide eta harine baten bada, diru asko. Asko tardeten mozu, diru gitxio. Abiliadi zeupa duzu asko, harino txizut, diru itxozu. Baina osasunerako, Amerikitakun neuk, nahi jot. Gure inarrebik etzat nabezenak eta... Gure beste hor lagun batek tabaku, gero asko motetzu ez terrenuek, zeuk ipini tabakue, da tabakue zeuk ipitxe mozu, sartu landari zeu batu, zeu saldu, da asko gehin dago, gero beste asko txartu urtetzoze, nik ez dutzen dut lagun bat hor, txingorra tabaku pilu bat ipini ban, detorrezan temporali bat, da haren diborzizu guztiz dan aportu. Da gizona horren osan izan beste diruk egibana, hori zuberta horitzen, hori arrizkaten da benak itzen dago. Torri arribet eta tabaku eukipini txeukibana dan aportu. Bueno, baina zuek gain beste zen duten arriskatu, zuek lan nik nekon beti klima ubizala, gurine atxitia beti Amerikan klima unala, nasaize eta tranquilidadi eta beti arek zertute, nik aratxeti ditu neban. Osaba benauko zen bertan ardi usaba egondakue, nire osaba bat, hemen euen, da arek esplike zinu egin eta nire postu ninuen berak gehien aratxeak osabak, da haxe dezinuanik Ameriketa junbiot. Eta harreman hori nola eramaten zenuten edo nola... Guk osabakein ondo, kartak itzutzen bat abestiari, beti, Alejandro. Gero atzanien, Pedro, kaja bat puro ekarri binozue, zato zen nien, ekarri notzen. Hasi zen, $10 emozte zen, biakin ara juteko. Urte minean gabien, despedite junitzen egin,
$10, moztezen. Zebera orduntxe tortxegun handi, ba. Bai. Da, ni hareke asko bidie ipinizten Amerikitara juteko. Da, gitxio asiagaitxik sentidu bineban hango biarra eta hango egon biarra benditzen daurek, ze berak esan da nago zen. Bera egon zala urte bizen inorrikusi barik. Bai, urte bizen inorrik ikusi barik. Orduan sasoien ia pentsau. Onarek egun piku urte guzen da. Eta nolakoa zan bakoitzan bizitza Ameriketan? Komentatu ez du 15 hilabete, inorrik ikusi gabe? Antzekuek. Nire hemen osaba bik, anaia bik, junara, da, iben ardizek erosi, da, eurek bata ardizein, da bestiek arrantxuen, anaia bizek biharreina zit, alantxik kompainia aurrera altzau. Harek euren bizitza guztitzen entxe bota ben. Da, ondiok, Andrie haren emaztie bizi da. Hementxe lekitxokue, kalekue, unzen. Haren semalabak, eta ondiok dan adoz bertan. Baina, eure erosi arteziek, da arrantxu montau. Da, ondo jun jakuen. Da, nik haren horren nago zen, neuri, da, animalize guztau itxiaten ganera. Zer da esateko, animalize itxiaten guztau. Da, alantxik eta zeidun nintzen gehi joe. Eta zenbat ardi izan ditun? Amerikitan, 2000. 2000 ekutxosuz, ardi zikuk esaten da, bilotzik iztauen nien. Da gero, bilotzak, arkumiek, eitzen da bezen nien, 1000 ardi, da, arkumi ganera. Da gero, arek arkumak kentzen nien, amak junteten di, ostabe 2000. Hortzi izetezan, guke bakotxak ebilibien dune. Gure kompaini boletxe. Olantxik izeten du, 2000 ziku deusen nien, bilotzi barik. Da, bilotzak egia hitzen da bezen nien, 1000 amak, da bestiek, bikiziak, bilotzak, bikotxak, badaukizuz, beste 1000. 1000 barik die, 2000 bilotz. Da, amak 1000, 3000 buru, orduan be. Da, bakarra badie, 2000. Baina danak separaute, bikotxa dagozenak, errebainu bikotxien. Bakarra dagozenak, errebainu bakarrien. Baina pastoriek diferente, bakotxe berie. Niri zuberta jote zen bikotxaki. Eta udaralden komentatu ez du, normalen menditikan hilo itezen jaztela, Bai, desiertutik reserva esaten dena gora jute gara gu. Reservetara, fresko, da bedarra edarreroten da, han loditzen die bilotzak, gero kentzen da bez juliuen, da gero arek ardie amak, zikurik egoten die, umeri parik. Da, orduen, berutz, azte gara, agostu natzanak, septimbri lehenengutan, ostabe, berutz. Desierturutz, ostabe, bakatzen, geldike. Negu paestako. Eta, altzen duten harremanik edo beste hartzainekin? Ez. 15 hilabete otezen? Hortxe bilotzak entzen da bezeni, orduntxe. Izetezan urtin baten. Juliuen, durrengo juliora. Orduntxe, bat abesti ikuste, baina igual ez. Ze, hemen grupo batek itxeban, bilotzak endu, hemen korrel bato, da besti egongo zan igual Santanderen. Da beste pastore batzuk, han, orduan toketen espazinin, hemen sonan gabizenak, ez gezen duen ikusten, da nire lagunek Santanderen ibiltzi modu neuzen. Da nik besti bai ezetu nagoa zen, markinekuek, argitakuek, horrek, baina neu juntako lagunek, enabazen ikusi bin, urrengo Espainian etorri arte. Eta elkartzazen jaztenen edo, bildotxan... Bai, arek kentzen da bez bilotzak, da zure ardi partidie hartutek, han korrelen ondotik kentzozu, da zue ia
agastu araz, urrengo urtera arte. Zuria handik kendu, de zu mendire. Eta harremana berezia zenuten edo harreman gutxi izan zen? Gutxi. Guk bakarrik kartak gutxi duzena, hemengo familiak, Espainiako familizeri bai. Baina bertan, zeugun hartu emonik, zeugun. Ze urrungo zen da, kompainia baten lan inarren, ia separaute. Ziti modun igual Burgos, Santander, Bizkaia, Gipuzkoa, danen zabaldute, eta ez gini juntetzen gu. Olaintxik, pentsetan espazen duen egunen baten, elkora junbieu. Da, buelta bat inbieu, da, igual antxe, bestipi, igual bertara etorbeina, gu ez ginilez moiten, elkora eta ez inora bez, gu gatsa, arraman eukitzen, gana usabak esaban naizten. Ez un naizten arramanik eukitzi bestikin. Kompainia esaban naizten, individual. Ze bakizu, zuk niri ezatuzu, hori, zu baino, nian oatu no baina. Nik iguale hori bai, nik itxia eta zuena. Neukin nebana gero. Lagun batek zeusten, ez honor, zu zeuzen moduen, esklabo bat lentsi zeuguzeta. Etorri gero kompainiara, da olaintzi, nik itxine bana, hostile betein, gero bestiek errestue, beste kompainian neban. Baina beste lagun, hori zeben aizen angouzua bak, harremanik onda izen bestigin, beste alboko lagunekin. Eta bigarren kompainia hortan egon zinen, ez? Bai, onna, Amerikan usana, eta onna. Lagunek bertokuek, bertoni piztarkuek, berritxukuek, da ausoku bai, bertan neure etxe urreku bertakue, da ondo. Bestin aldien diferente. Ze barruko parezinoi etxegen duen, hemen biharren kompainian. Horre etxegen duzen behatzi hilibete goizen, da 3 arrantxuen. Eta goatzen altzea lehenengo gaua nola izan zan ardilekin, eman zenun lehenengo gaua? Bertatik alde barik. Manta bat dolania ipini benganin, 2 horra lotu saldize, lotu txamiso zepiari, eskapa ustezen, txamisorik ezauen arbolarik, da lotu notzon, artizik amitxe lohimida da, da ni aurretik, lotu notzon oiari, saldize, da etorri zaten gogue neure nesezide ditxeko, atzerak unazen nire saldizean ikustu goitxu bera, oietan darrez da dela. Atrapau, bera bagatu, atrapau, da atzere igon, da hankati lotu noberak, 2 horra, saldizia, da hoien olaninganin, da manta bataz. Da, bizamon goizina akorda honitzen nina, erdizen eguen. Ba, zaten hori majadie, ardizen majadi, loitxeko lekue. En generalin, beti goizen, mendit tontorrien. Da, arasi mizu beti, da haintxeta. Urrengo goizien akorda honitzen nina, ardizizek danak, bertan bueltan, edarto. Aldebez, bertatik, eskapoko eta da benda. Gero esaten dutzen beste launeri, txu bakin artizeri, horrek Amerikan utuzak eta, txuek eskapoko horrek eta. Lehenengotan bilurritzala. Eta gero bildurra bai beste animali batzuk edo... Ez, horren beste animalizen bilurrik eneban ekutzen duen bilurre beste rebainun bat, alkartzeko, hasi bilurrek utxien duen. Igual albuen distantzera, baina igual bat bestien euren horroietara, da bestie igual etorri, da hasi bilurrenik, beste ardi partida bat neurin sartu. Edo neurik bestera. Paseu die. Ez altzaitu zuen kasu? Bai, gero konpainian bai. Ni separauten no, 3 biharro. Beste nisa bateko sartun da. Ez du kanpero lanetan ibilitzen. Bai, baina kanpero biharra dizu. Baina horrek. Dana, brandi mondo deuke, bakotxe beren, brandi, enpresa bakotxie. Enpresa bakotxeko brandi mondo deuke. Da, itxen jozuz, bizek muntatzen jatzuz, da, itxen zuenako xui bat, da, enpresa bateko, hemen korral biharritzala, 3 korral emizuz,
hori biharra da, irukorra limizoz, da bat hauna, da bestiara, da bat irukorra laundizek. Da lehenunin hon izan hor, amengo pastore bataz, Naparrue, da areze neuguztu zen izeliken, are sartzen jake beste konpaini bateko artizek eta euri separaten nidiz berez. Alkarrea ez ditzen daure, da nego horiek aldetu notzon, zelan hori, nik Ameriketan induten beste bihar inoz horre separaten da. Da amengo artizek euri separaten di, useinaz igual, separau itzen nidiz, euri naztaten nidiz beste konpaini bateko ez da, separau itzen nidiz berez, ez korralikin beharik, ez akaso bat emagelitzen bada. Bestan euri separaten nidiz, iserik anemalez bakotxe beren lagunek, useinetik eta gutxetxu. Alagan esplikauan berak eta nego lantxek, nik egin dut hori 3 lau bihar, eta bihar hondize da hori, ze, igual 2.000 badoz beste 2.000 juntatzen zatzu, 4.000 ardi. Da irukorran limizoz, bat hori dugu naz, biharra gogorra, usabak, pastore bakotxeri, bronka bakotxek, hori bak eitze, zelako bronkitze, biharra hondi bata. Hortan dugu zenaz, bakotxen branda daukez, da, urratik, hori pastorien failu da askotan, ze dirizinu nora emotetzen, ze dirizi pastori tranquil badabiz bizek. Da, han badabiz, arek ez zeitzen, tranquil ez da pasako zerbein, artize da zapue. Artizek puta dinguzu, ni bagetxo hori, eta gero kanperu pabiazte ditzu platuek. Biharre zen dut, artizek gaur aixi jotzula, ni beste kasu edagoet ikusitxe, edur gabaz, nebadan. Tortzen da gabaz, edurre temporalia. Zizan, otubri, erolantxik, da pastori dagizen da bazen baz, pastore barreze ero, goxin artize falta, danak. Da artize doien neguen, desierture, epelal deitzen da balekure, animaleze listu data. Gu juginen neutu usaba ebertik amabizetan, da berak ez dago lardirik, ez da bela topau. Eberak indamen, da usabak ez datzo karrokapu nion bazenik eliz, zeutzeko da. Erraza da, ze barakizu horre doi ez da amendik eba junde hongo zein, gernikar arte eta gu topago zen etxando netxe, ze harra junte artizan dugu itxi berata. Hori pastorin askok esperientziz eta norberan ilusinoi bezala handan da asko da hori. Artizek gane ardi bat juten bazatzu, beste 2.000 berak erungotxu. Ardi asko dauzko harrilan txarrak, ze bat hau haintxe lehengo bilibidaben amitxe modun. Hemen haintzuten dana nahi dabe eta ezin dabe parau. Han barriz batek juten da. Da erek ere utetzu ardi guztize edo nola. Da goxien da anesek, duza anesek txakurregin emotetze asko, pastore asko horreri emotetze, urre emotetze ze. Horrek ondatzen zute biharra bakarrik, gero basko gil tiruaz, txarra bada. Da kendu. Nan beste bat, olako naztekete bado bilotza dauzen nien, are bilotzak hartzen da palitzi, eta hori izta naizten usoak. Are, bakatu jendi, argaldu, desitxurau, da hori izta naizten. Da, gero guke aire joan behintzat itxegin duen, goizien ardire jute ginen nien, marka kontau lehenego. Baltzak, arranak, zema tauzen, haitxe kontau. Ba falta bazan, 20-40 ardi falta die. Marka bat falta bada, ia 20-40 ardi beraz dai. Da, orduna are bilatzen, ordun egoten da zertxarra baina, 40 bat ardi, 30 beraz, ba falta marka bat. 17, 20, horizek 2000an 20 ikusten duzen guk, arranakin, da baltzak. Areze kontau bier goxin, ia zenbat eusen. Ordutxe, tranquil. Peligur zuenak izaten zi primalak izaten zen. Ba, urtekuek. Ikaratu urtekuek pastorintzako oso txarrak. Ze, hanez, egon bizen goxien girizino emon, ze horrek gazti diz, da edo nora eskapau, ni egin zen hau, eta ez da, amazai ordu baten hau zaldi galnik itxibilitzen danak pastorik goxin izte zeiban, altzau ez, da arek egon ziren, 50 grupu dut bai, da ni mendi guztien zabaldute. Hori da, primala diz txarra, ze ikaratu itzen diz, eurek edo nuziar eskapau salto, ero azeri bezartu zeke, da goixitik altzau. Da berari dirizino izpetze emoten areri, are dana banatzen diez, da gero are batzen duguzu, biharritzala. Horre, beti pastore hona botate bezen usabak, ze, egon bidea konfizantzi dugun personiaz, bestelana oso usabantzako dizu horrek txarrak.
nire Kalifornia bateri, Napar bateri pasauziak egon, eta segaitxik, urik ez ditzen emon, ez da urik ez ditzen emon, kamino generala pasaut onako erreka puente handi bat onzan, da grazizak ertezekun, argi garrize, berroi itxo, bertara, berroi iro itxo, da besti gerditzik atara, alako desastre bat izan zen, negun itzen, eske horre dizoru ediz, ademaz, karretera, kamino generalin bezan pasau izebe, zubertie, kruzeuen dana, da horlako erreka batera, da erreka eskinetan daule zementu honetara, kaidak, emontata, ezinez, teinik, laro, iro, itxo zimenak, grazizak, etorri, bate batzulik edute, ardizek itxiz, ardizek garraze baduko, badu izkapara. Ardize, ni kamionaz asko, urasko eduten, zikati dute mazan, kamionen gani, kanojak ipintxezuz, ardize garrazaz daunin, edonoa doi, ure ikusten da umedai, neku da bi jutie beste 10.000 gando izatzetik, danak, ondori. Kamioilari lanak zeintzen itun? Ure erun, nik euten etxu 6.000 galo, galoi 5 litro dukoz, da inoz heldu ez, atxarra, barriro junbiar bile, igual 2.000 ardik egarrazia zehaten da uretan, da han desiertu nautze, da ure moti oso txarremon bizuz kanojak ipini, da egarraziaz baoz, han 2.000 bideu pastorian, txakurrekin ara etorri izatzen, Panama naze, alkarren gani bebardin baten diz, kanojan gani ziar, egarrazi oso txarartizen zako, peligrosu da. Nevada Andorretan, Kalifornian ez da baina, edurre inezkero, kanperu ondo dabil. Edurre jaten dabe mendizen, edurre asko itzen dago. Baina egon diz urte batzu ziku etxe benak. Noz behitxu gorata, noz imideu edurre ba. Goizien hasi txure, hasi bete eta emon biztazu. Inozo, egarri ondizu, sostera bin bihar, da urrunetik erun. Kargau garen bombak, tanke bi, kamionien da. Kanperuntzako biharrak asko dauz, ba hone, ninotzu, urik espozu mon bihar, gitxi, urte hona, negu hona, baina negu batzuk ibal amitxe modure. Ziku itxe madau, ardizari ure erun bihar, da, 2.000 ardi bai zemat urbi da ben, da egarrez da zehon da. Eta kamioilari lanak noiz zintzen etun? Kampero... Kamperola bai, orduntxe, goizin kamperun biharra diz horrek. Goizin, kamperuko bihar zeteze, karrokampo guztizari be jateko erun, ez da oso horreza, Zenbat kilometro karratu izan ditzake idezen ibilbideak edo inguruak? Ba, baina egun baten da ez, igual egun bizian. Igual, zazpi karrokampo, egon ziren, neure, zazpi sortzi genuen zen, baina kamperu bi, laute lau, ekutxe genuen zen. Nandik errepartidu. Horbe, ekutxoaz ez da bai da asko ez, zuke hiltzen dozu arkume bat, biloz bat, arek daukoz, ba, imizu lauzati, klaro. Da lauzati inkera, dana jona ezin da tokau. Batari tokate zakolako, kanperun biharra beran gauza dagoz, Niri gaur, batene akordatzen, niri usaban aurrien pastore batek, niri jateko eskazen akartze usti eta beti horrezik, klaro, milotza dagoz lauzati itxezu. Na lauzati bat hain baina itxe genuen, bat inoz aurrie, bat nahi dau aurrie, beste nahi dau iztarra, ez da aso horreza, Orduan pixkatik amikak egotezen, orduan bai, eta claro, kanperun arte. ze haren dago, ba, egotezen beti, ez da, eitzen, hain erreza, ez da gatsa da, oso, da askok, kanperu oso gatsa da. Danen guztu etxi oso, nik ez Gernikako bat ez bestabaide bat egina behen, hori txezila, eta... Eta zenbatetan elkartu zinen? Ni asti pare bat bihar, baten izen, batek hori, da zu pasaten mazini kamioiaz, da karrokanpuen albotik, ni baten ero pasabin izen karrokanpuen gelditxu barik, eta jo, lehen zelako folioi armostan, bera nahizkute, bera gaixorik egon bazan, da... Ezke arena berrezoi da, bakarri daunak, zozer berba ino, esan, ze pasaten mazako, oso gatsa da, honek, mendi urrunin bago ezin dozu, duan erritxik eta, bueno, desiertu baten da, asko ezin dozu, baina, desiertu nikuz landu, lana zan, landata, junetxe zinin, ni kanperu biote ginen. 1 kilometro arrantxotik egu ezen, zarritzen kanperuek gure gugozele gure. Ba, enoko bai, arrantxotik 1 kilometro bai. Eta kanperuke bai, kartak, Bai, berak. Nara, kanperu gautetxu horrek. Guge inde itxitzu zen bertan, maizen, bertan gauzen lekuen, da, berak ekarte bazen, bertan itxitzu bazen, da, handauzenak erun, espagauzen gau bertan bagauzen, ba, gauke eskuan emototzen, da, eskuan hartu. Gau espagauzen, ba, portziak aso itxi, han, da, gero besteak, berak ekarten bazen, han itxitzu bazen, da bestik erun.
bai. Horreganin behote zin eztabaidak, ze usaba gartzetxu, usaban handrik horrek hartak, errezen. Korreustera juten diz, da tranquile bada, ero egun bizen eukiko txibale txien, ero, eta han etxeko noteze gartzeko dauz horreganin behokideo zen eztabaidak, gero baina nik ez da, gero fetxi pintzen da horrek karti, hau karti zenbat egun tardaulik honek, eta niri ez esan niri atzo mozti, eta niri hande entregatuzu, klaro, usaba gartzetxu horrek korreo, da, han itxoten dauna beti etxeko notezeze, lau egun nitxu, 5 egun, zela nizile gaute, hori besta hain arraza, hori, usaba beha gartzetxu beti, usaba bestizta tortzen rantxure beta, egun pilu eta besta asko, ez da erraza itxen hori bez. Karta bidez mantetzen. Danak, familizak eti danak. Eta harremana izatezan hastian behin, edo gutxora bera? Hastian behin beti gu, Guk, amaus badeun. Asko hori, pastorik itzakota. Amaus badeun, Amausteun asko da, zuzer... Amaus badeun. Gu hastin baten, ni robesti beti. Hastin baten, da han urreti pasate mazinen, pasau mizenun, bera, zegoen da. Ezketan berba batzuk egin da, zelan daun da. Asko kasu, neopenak izan Ameriketak unarte kozinarik, arrautzi bez diuten, beti amak entzeta. Gero rantxuen azinitzea kozinaten, ba hone konkursutan, datorren domeka metor bidu legitxora, eta guztau entzate kozina huetxi, han egoten danak. Da, kanperu asko nahitzu, astizeko guzo iztuazuk isau bat, ezke hartzeine kozinaten espaziako guztaten Ameriketan txarto pasan dau. Ze estomangu dana brezidute, okeli brezidu, arrautzi brezidu, segaitxe hori lapiko estomangu bideu berotasun bat. Da askori pasatezako nik egintxu ez mediku pastoriek eta begitxu ez. Badakiz ez pasan estomangu dugu beti, ezke arrautza brezidue, okela brezidue, dana brezidute, goixien, urdeize. Da estomanguntzako da oso txarra. Bueno, kexau honek esan da bena, geuk izgin duen eitzen, eta gero honek eitxe bena gurik ez duen eitzen. Arkumi be guk honek erute bena, kanperuek arrantxutik, guk bien duen bertan manejau. Osorik. Osorik. Da, diferente eitzen da. Diferente. Guk ia lapiko gu eitxegen duen, ingiara bai, garbantzu bai, dorre behitxegen duzen, astitxe edo... Pastorik denpori sobra. Denpori sobra egiten dago. Sobra, dauko goxi ezazo saltzau. Da ardize imon dirizinoi zeun nahi dozu lekure. Eitxe mozu, pastorie ondo da bit, engustiko bidarak eitxe dugu. Goxi berandu altzau zara, da ardize gana amar zatitzen badoiz, engustizen ez dagozu astirik ezetako. Eta esnatzeko egunakin... Egunakin batera ardize dagoen lekuen. Moidu barik antxe omizu. Arek moiten hasi orduko, ia zeu omizuan. Da, urera direzinu emon, errekara, da, eure bajatzen dik, geldik, eraten nabure, txoparizetan ez zuten die, da, hartzaldeko laure, bostak arte, moidu betan dik. Da, ordunzuk, nahizun beste denpora duguzuk. Familia idazteko... Bai, erropa garbitxu... Bai, denpori sobra dugu. Denpori sobra egutxozu. Baina goizien, argize izarrakin ardize dagoen lekuen. Egon bizu. Eta gero, haize motozu direzinoie, errekala eure juten die, Ba, ez di moiten. Ez di moiten, handik eta euskize beherain arte. Amar dertizek ingurutik hartzaleko bostak. Bostak... Neixo mat, ordugu kozinoteko. Amerik eta kozino guztazeko ondo bitzen. Jateko dugu zu sobra. Da, ekarri bitxozu bibiri, zeuni duzu nahi handik. Nik estorrera juten nintzen, da estorretik bainezte gauzak bitxozu. Zuk hori onzinin, kanperu, zuk ezeuk erositzen, baina guk menditzen bertan, inok ekartozkune. Guk nota bat ditzutzen de usaba etortezan nien, usabak hartzean nautie, ekartozkuen, baina beti ardize hartzaldetan be, errekatik urteneran, antxe, nobera, nian egoten nintzen, ze bestela niguela hau lomio hartzotzu batzuk, bestik, bestaldarreze. Gero, arek no junto bitxuz, orduan barretze, dana bateri bitxuzuz, handoi ez, geldik, euren zabaleri hartzen da, igual, 3 kilometroko
tirada bat, beti gora, da, are gandoiz. Eta inbeste denbora libre hola komentatzen zenutela, asko pentsatuko zenun, Bai, beti, familian edo... diruaz pentsatzen harik. Beti. Egitea, dirue, behitxu kartiliare, usabari motutzen bai kartilie, eta azartze ban ine, da, zapata edo bota edo prakak edo, da, haxe deskontue, da, haxe, gero raditxo bat, raditxo entzuten duen, baina pasatzen zen, beste emisorak, behin goizea hor sortzirek edo behatzizek inguruen eskero, beste emisora sartzezako zen da atrapago zen euskerarik. Bestelan boizetik, egotezan, euskaldunek, eukitxea, baina gero beste sartzeziako zen, beste emisorak eta atrapago zen. Baina goizien horre inorako pisaik izpaguzun, hor goizeko segitatik sortzirek aldera arte, edarto, klaru entzute zen duen bai. Eta Euskal Herriko albiste... Horrek emote bat zuzen guri. Nomeketan egotzen. Amendik pasatzen eureri, eta gero arek, boizekuek, motoban, bertako ardi horrei, pastorieri, pastorintzako hau, programi hau. Eitxeban berak, andra bat izitzen hori. Maria Dolores, honesta ja hori, eitxetak ordena pali, Maria Dolores izena. Mexiko, gu bertako zen, Mexiko atrapatek. Zu, baina guretik ez. Mexiko, izan da, Mexiko, nomeketa Mexiko beti konkursu kantetan, da, Mexiko alegri izan da, gaitxu gane ondo. Ba. Da, Mexiko hartzapateken gure radizua, bastante. Egunero aitzazen? Bai, Mexiko beti, egunero. Mexikotik urra atrapatezan da. Mexiko, haize, ez da ingles da nata. Ikusi bihar duz. Inglesak gintzen moz, moldatzen zinazten? Ni lehenengo 6 hilabete zazpizen. Kursilioek azin darri horrak, eta ikizin abenien hiru lau berba, neuk eskatzen abezenak, ez torrera jonde, eta neuk ikizitxo omin aben, zeibili Amerikanukin da ondo, megero, zur sartze jatzu rantxun, hiru lau note ginen danak euskera, eta erdaldune, bazan, da, gero berbari bez gehiago, eta bertan etxe asko dauze, jun etxe jatzu, polutxo, guge inglesak eguzilez eusak, da, semi, dana ingles, da, espainola pura-putxu eta itxekitxe ban, baina agitxi, da, baina, berak, esplikau eta gero zer zan erakutzi, ia sartu txizatzun. Pastore bate eukileke baina, gure akasuen gu biarra asko eta gabe kamarak arte kantzot, baso izur rantxueran, ibili biarra txezenun, da egonaz ni zarretxe baina, gabeko goroko sinaltzen mizu bostetan, da han ordu bihoteko han disku edeko, nik dara kursu guztui, eta ordu terrezen han eoteko, ni ordu betean gabeko amarretan eoteko, mara hilotara. Hildoko norberak ipini bidau, interesa ipini bitzu, da inglesa, euskaldunek inglesa errazo ekizten dugu, horreko bate ben, norbera hon bidau, da egon bizu lehi dute baino, eurekin. Egon bizu belarrizeri, hoi due, da zu gaixe, derrepetik gotzu barriro, eta zurba zauz esan gotzu, ni ikuten nintzen kamionaz lehenengotan interpreti atxarra da, kunde kamionaz zoz alambrak bileta, interpreti mi ikuti arrezen bide, gero azinitzen ez horrek alambri eta besti eta ikizin abezen nien, gero komoda gehiltzu nintzanek, kasuri pez gehiago, eta penik bina ben, gero, baina ez da arreza, pastore batek eukile ez ebertzen hiru ordu lo ebertitzen ikizteko, entzuteko, baina gure kasuen, ezagun, ara, egun guztize, zu kompleto, zu bai, eukiko zuen batzuk jai, horregatxe bian gitxi. Eta balde, zue pasadizoik horrekin, igual, arazon batekin erlazionatutakoa, hizkuntza arazo batekin, zerbait ulertu ez... Kaso asko, gu baten... Altrabesekuek, Ni restauranta batera neute beste mungizakoa jongitzen da, dana ingles txeken, bakiun, da zangore, bakiuzen, amitxe, presizo hona eukiban, da kartan da, nego zan ozuan, hauxe, karu da, hona izango da, da karakolak inindako sopie. Hau jateko horik eta bertan itxiatzera. Nok sinuztu, ikatuko erun ingles karakolak inindako sopa bat. Da, bertan itxi janbez, da bertan itxi, da bestela bakizu, oila txeken, da, oila eskuna, eta horre bakizu ikiztezuz, da, baina gau gaixe, hauxe zen bide hona, eta mundun da, sopi kaldu edartu inge, da presizu hona, eukiban, dolar bi asko zanan da, dolar bitxe, karakolak inindako sopa bat esan zen, bueno, hau izi genuen bertan, da oila esku jan gero, bai.
Erraz, interpret asko indonik, basuma zauz ez, baina jute zara, mexikanu ero topabizu bat emate, eta horrek emotetzu buruko mene jun, baten bile juti. Espainol, ero euskera, ero dakizenak, erderaz dakizenak. Ibitzen danak hori derri horri mide, baina, karo, hori be, gogu bizuan gabaz, da... Ni lehenengo ikizine gona zan kontetan. Bai, hori bai. Ardezek, kontetan. Etortu zama, usoa, hiru hilabetera, ardezek kontau itxezien. Batu dipinin dietara monsturre eta bera kontete bazen. Egunera arte, gero ostabe, bat bi hasi ostabe eta berreun, hirureun, holan. Da, ene, bai, gero atauz, mile, ostra, daka, hasik izinean lehenengo, kontetan. Baina ikusten nabalez, urtin hiru bider, bera usaba, arrezi kontetan. Eta berak bai. Altu, besti blokaz, egotu zan, semie, apuntetan. Orduan bi jute zian, nahi Bi. Da, areke, haitxeke egunera jete zoen, 100. Da, haipitxe ban, gero, ostabe, 1, 2, 3, 4, da, egunera jete dakuen, ostabe haxe. Eta gero dana sumau, da, iru edo lau, falta izete ziren. Baina, hiljaku erin narruken du bier. Ardezi hilde topote endu nien. Lani, beste bat, egun bi izen egin jako. Kaperun biarra, bai. Narruken du, guk geuk itzen duen. Narruken du, narru eukie uso bat atorren nien, zenbat ardie hildin justifiketako. Lani balezio balako hori, gaur ez da balezio bat ez da merezi. Gero eurek jakin txigeitxi izate zen bat zer, da haxek da. Haxek gorde bia. Gaur lanik ez da balezio bapet. Bapet, ez dut inok altzetan. Lehen lanik asko, Ameriketan lehen lanik eta diru asko etxe ben da. Zu egon zinenin be gitxi, lani inok ez iban altzau. En cambio, 68 gu junenien, lehenengo junetzen bai, gero handik urte bidero. Gero da 71-en dana, bakatu zen. Inok erun bez. Sakutan sartute, arraintxuen usteldu itxezien, bertan. Akau. Hemen beste balizo. Hemen bez, gero hemen betorri dori. Ondana urten da belez hori tergala, lehen ez da kaltzartiz eta erropi dana, lehen lani dana dona akabo. Hori, ez da lanik ez, lehen diru asko etxe ben laniaz, dona ez da dirurik. Diru talde. Berbetiek problema ondizu emoten dugu, Bueno, gut, nire objeturako ez. Mendizin egoteko, baina behien ibili berbozu, errakaduk itzen edo bestik itzen, behintzat produzioen isinak jakin ibizuz. Behintzat jakin ibizu. Estorra jutetzak jakin ibizua. Jaren isinak eta jakin ibizuz. On guk ez, guk mendizin egoteko, nire izatu zen, nekuk izitzen duen. Nire koinatu etortetzen nien Australiatik, joli, behin mendizin hori zinela eta zuko horrek zelandak izizu ba. Horrek zelanik iztezen bat, Itxe. Asko dauz, kursilukin mendizien ekizio, baina pastoriz, eurek asko lehi duten, nik itxik guztatzen, programi deporti, ezke guztau mi da. Hori, nitxak guztau sekule lehi duti, da. Lehi du bai, nire interesako, bai, honek haitxik eta haitxekoz periodikuk eta beste egosti historial batzuk, baina asko... Ni ez juntako lehen izan duten Eugenio, harek lehenengo lehuna junte, kriston tokadizko eta danak hartu bezen. Harek ingles daki bertako moduen. Bertako modun harek ingles. Ontsi torre jubileute. Beren osaba duen, besti Juan, bertan, alkar ikuskin duen 15 hilabetera. Juanak eta nik. Da Eugenio, zetan da bat. Guk ez dago kartilak igualak. Zeba, batera hasi gini irabazte. Ai, Pedro Mari, ikuste maazen du garen kartilie. Zein dugu eta. Harek erositzu. Baina ingles daki edartu eta guk ez. Harek ingles daki edartu, harek ikizitxok ingles daki. Baina gu kartilia bai, irabazitxeko bau gauz. Baina harek dirurik ez kartilia, baina ingles. Harek alantxik, harek mendiri zapaldu harek kontrati joan. Da gero Nova Yorken topoan biarra eta Nova Yorken onda. Baina biarrek aurrala beti eskapau. Berbetan eskebri dituen, bertako lehentxik eskebri du lehi du, dana.
dana. Eta zuek familiai edo dirua bidaltzen zen ioten edo ekonomikoki laguntzen? Ez, nik atzan-nengo etorro bina banin, hemen izinien, bidaldu nuan, bankure, baina lehenengo bankukua ze onda. Bankukuek, gian nor podera izin neban, ama, Katalina Kalzakorta, laka. Aile guzanin bankura, deitzu intzen nire amari, ama juntzan, firmauan, baina ez zilezen moidu handik da neu etorri arte. Neu etorri arte, ez zilezen moidu. Eta zure kason? Nik kasu etorri zaten biaki eta kasu sobertu zaten, arrisku bat ina benik azkanengo baizte izan mazin. Ezin aben atara diru ordu momentuen, da bertan bankuen, kasu izan hori, da napar bat eskunik, napar baten ezin atara izan abezen, aurretik bota duten aguza, aurretik, bai, batzu bentz, azkano gaintxe, diru egunoko zen ipinitziztainik, ezin atara izan abezen nahi zen. Da gero inaben, napar bat laguna hundi bat, matrimonio bat eurin etxin egon da, benak izan, are zen, nizenin ipini, nare bota ustien gero neuri. Ze gordu momentu nizin atara izan aben. Arrisku hondu ze? Ba, arrisku itzala. Are gehiagoetan badi. Bai, arrisku itzala, Bai, bazin, dirute, arrisku. Kasu, zozten egipindien abezenare plazutan, dordu momentu natara izan abezen. Da, kasu da, izan da. Baina, txeko, gero, harreman itzalak eukien uzen, nik euten. Jarraitzazu harreman horrekin? Ez da utzo jarri hon, ze eukioz urtero gabon eta mota beti kartak, alkarreri eta baten etorri zinora. Etxeko modure, nik esango zu, eta arrebi izen bat ziren, eure gandrak izona bertan Euskaldunek, harreman itzalak, genuzen gabonak inoz bertan etxin pasaute. Baina arrisku da, arrisku eta beste harreman izurik inekoan. Ero bestean Ameriketara jundak firma da, zen eskun ipinitxe. Bueno, konfizantzasko gorre ziren, Gero beran familiz hemen zeutzen abezen da. Baina apurte, hori ez da arriskutzu da. Eta nolakoa zan harremana beste Euskaldunekin? Onak, guk, ni Euskaldun jai batzutan egoten izan, elkon boi, da hilin boi. Da oso girona zan han, Euskal jaizek. Nik ikurrine orduan hemen ezan, ikurrinik eta bakitze ikurrin batek binaben. Bertan, akondari gana ikurrina zein de. Hili nebadako Euskaldunen soziedade bat, hemen soziedade bat Euskaldunek eukiben euri jaizek organizate bezan, da niki batzuk elegantik eta nik izakondari karren naben ona, horrezate eta Franco bizirik onzan, da Madrilen maletan etorri zan. Niri maleti eragataten mauzti, orduen, nik akondara batek hartzen dute modurek karren naben, ikurrine. Niri maleti ataraten mauzti, ikusi, hosti pilu bat arteko naben Madrilen. Kenduko zuen da? Ba, hosti pilu, bai, ordu nik urrein hamen bazterrezek etxietan, gure etxien, amak ikusi banien, akordatzat, orduan bazterrezek erregistro bezan. Ze bandera gero zer dauzen ikusteko. Da, Franco, orduan izan 75 izan Franco. Da, biziri eula hori. Da, grazizek etxien gure amak deseparazio duan. Hemen lekitxon badaki, lekitzar batek egon dio dukona, hori alkondari, eta gero niri bekendu duztien, alkondari oso nago horreaz da. Ni deportibi nabezenan, gizon proban, jaizetan, txingeruten, honen oso batek eta txingeruten betxe genuen da. Jai honak izetezin, ibala, 3.000 laun, Baskaritzio, kolan itxoten, platerakin. Urtian behin izatezin? Urtin behin, izetezan, bai, urtian behin. Geizen, 4 Julio, bertak egunia, orduan txe. Nelko, hame honbe jut. Orduan izetezan. Juten di, amenik, Utxe doiez Ameriketara pelotarez bai. Hemen lau pelotari doiez. Ameriketara hilebeterako. Horre, Reno, zein errizta doina zeinutara, lau profesionalak doiez, azpekuek. Doiz Ameriketara pelotak. Jane, bertzolarizek azpilaga bantxo ziren, amengo bertzolarizek urtin baten horrek banku gero patetzi eta eskolarizik bai. Sokatiriak eupu bai. Hemendik Euskal Jai honak da, nina ze hona airejon etxen da Euskal Jai ze hona. Ontxe, beste urtebi barru, tokatzen da boizen. Boizen da. Hori handuze etxen da, bertako bulta guztiak. Baina jairik honena elkoku da. Hemen hanbultan etxen darik jairik honena elkoku da. Bai espata jantzariz, bai jantzik ganera etxen da, hemen guzi behin, euren jantza horrek, Euskaldunen horrek eguna dauzan, euren kastolak da guzi daukiez, Ameriketan, elko da horretan,
Han bedauz, gero, euren amak eta iben, euren lehengo gurasun semik eta seme ostabe segidu da benak, Euskaldu ikastola asko dago horre. Elkon da, Airejon da, Renon da, Boixen da, asko, hilin bertan boai. Profesoritos, bertagun namentxe lekitxokue. Ba, euskeria. Euskal Jaioz gain, Euskal Jaioz zenbat egunetan antolatzen? Egun bi, zapatu eta domeki. Domeki zetezan. Han errezen bat, gero beste, baso bat erotezan. Han zon lehenako, hemen egoten dizen modura, ama berginak horre, ermitxa golako batean aurrin beste bat, dizetezan. Mea giru ona, oso ona, nantzi Euskaldun guztiz, egan inguruko Euskaldun etortze zen bai Airejo, Kaliforniatik, Euskaldun guztiz batzen di hor jai guztitara. Hori da oso ona harremana bat, ona, eta gerua ondizia doi. Ze beste jai edo? Bestela jai ospako zentitxe. Hane, badinozu, 4 de julio kendutakun beste jailik. Ez domekari be, inokile ez dugu errespetetan. Bueno, hartzainen kasuan agian. Baita rantxeru be. Hale, sasoi daunien, kosetxi dauen o bedarra altzau bidanien. Hale, ez dut behitzen jaizelit, benga, hain. Neitxe gero urrengo, nehongo die urterik erretzea golperik inbari, baina ia sasoien, egin behar jairi barik. Baina Euskaldunek eitzitxue, bai herremanak ezegunek, da batzen diez, iguala Euskal ikastolako amen guruko elkokuk, Airejokukin, da behuko eitzitxue eurek, alkarren ezegun. Harremana bai sartzen dabet, baina ez nola jaizek. Baina jaizek izen eitzen honetxik urtin bat eitzen dabe. Gabonetan, gabonak bai. Gabonak bakotxe beren etxitan. Bakotxe beren etxien. Bai, otxuri dauan bakotxe beren etxitan. Geroan ez da, hemen modure otxuri afaritzen zapatuen, domeka, horrek ez da, han bakotxe berean txina aurren egoko do asadortxu batzuk, eta horta kanbizeute bai, bakin ikusten ni, atxe batin ningo da urren guen, da beste etxitan, da eurek jardine txuingurutan, da restauranteitara eta jaten oso gitxien. Bion izanine, otxuri honek kanbizetu, eta jenti bakotxe etxien zan. Baita gero eure launek, zuenak domekan, urrengo domekan, bestienera, eurek, errekorri due, baina taberna barik euren etxitan. Tabernie, bakotxe beren etxien, doizenak danak, ia zerbidit. Barriziak utan urtete ben dago, jentikan urtete ban, zapatutan gitxeo eta domekan inopez. Honba, hau pasau da modure, biharren bihar bat ben guztiz. Domekan inop urtemez. Eta Euskaldunen arten edo nola itzaitu? Zuek nola erlazionatzen zinezten, euskeraz edo? Euskera. Beti, Dana euskera. Euskaldunik ez badau dana euskera. Dana euskera. Bai. Dana euskera. Esposorik iputxo bat ez. Inglesen bat pasaukon guke zerbatek guen indizu bat. Geurik inde baina arepe isilik onbier zite ban, zegu geuriari egitzatzen de. Indizu geu esate ban. Baina, arek zoan segule ipinipegari. Zoan ipinipegari. Eta nola moldatzen zinazten edo nola erlazionatzen zinazten indi horrekin? Inglesez o? Ingles. Gau galdegun dune, da bera beba zertu, deba ingles. Arek biharren zera izetezan da ingles. Gero jateko lo mismo. Inglese holako ikisteko holako bat. Bai. Beste barik. Areke barretxu itxoskunde beti. Beti bat zehoz, Ia urte beti nik gendune, gero atzan nien Parisinoi barrunitxe gendulez, eta bera, hori mentak handuze, orduan berbak hartzezuz, ez korrentamente, gu ez unzen nahi junio moduen, areke, Gero estudiante be inglesa bardin ez da, hemen dikundiz inglesa hemen eitzen, nik izautu itxu ez bi. Amerikanu diferentea. Da, Ameriketak guten dit, da lehegotan haitxu behi, lehegotan haitxu bezin, azentuek eta dana total diferente da. Amerikanu eta inglesa diferente. Bueno, gero juten, garen hartuko zuz, beran azentu baina. Hori kasu pasauzik ez hemen ingleskun, mara jun, da gero hartun bai, azentu ediz diferente eitzen da bene. Ontsi behiarrekuta zu, inglesa di, Amerikanuari berbetan, zen gertatzeko. Gurina arre bata, koño etorreni, arek Ameriketako zera, bueno, ez da, kolorei, baina arek, inglesa dauke. Amerikanuna beste zerbata.
beste pronuntziazio bat ditzen dugu amerikanuek. On bera, igual errezo, isukoa, niri hone alabak esatuztena. Bai, zuke zuen hori esatuzut, hori holan ez da, hori ez da holan. Hori ingeles honek, umi danak. Bai bat, guri lo batxu, batak amaiki urte dugu da bestik zazpitxe, inglesik izten. Esatuz, nik okelin izena, rauten, jana, ogize, jaur, esnie, azukrie, da estize, horren izinak eta ez da txitxo hori hola baina. Guba milk, da beste zerbait mototzen da, han ibiltxeara. Beste, amerikanutako beste zerbait. Eta guge ondio gero, amerikanutik kanbizio itxeu. Gu kanbizio itxeu. Kanbizio gehiago itxeu. Eta hor, non aldatu zine hastan zukuleran komentatu duzu, hasieran konpainia baten egon zinela, usaba batekin, eta gero beste... Hama hostile bete eta gero beste inezen besteen. Eta asko aldatu zitzaizun ingurua edo... Dana. Niri bizitzie, dana kambizu zen. Biharrena kambizu nagoen. Dana, Zan eban, lehenengo hastien, azarratu banitzen. Bai. Guhun amendik, da zer jakin barik bini zen menditzen, eta guk ezekun harremanik, bataz, ez bestiaz, ez nioaz bez. Da guk zekien, gero bagizu, batak lagunek, besti eta argitxutxe zara. Lehenen gaztien, iman egon hau, lehenen gaztien, bestie konparazio hori bezakon. Animalezia modun tratatin zen lehenengo kompainiean, animalezia modun, eta bestiek persona modure. Eta adibide bat edo jarri ezakezu? Ejemplon bat edo... Ejempluek, bai, ni neuri pasazioatena bai. Honek besan daulen, txepenien, bilutzak entzen dabezenein, pastoriek, elkora erutetizien, gaba pasau, egune pasau, bagazinoi hasi zitzen egun bat, otale gordu. Ni neuen, kaminun kontran, bestiek danak eruguezen, da neu itxi bertan. Erun barik. Baina ni enterau. Hemengo Gernika ondoko bat, egon zan bertan, da hareke urzamarrien, etorri intzaten, lino, zabala, mendatakue. Da, Pedro, atzo ze pasu jatzu da, zer? Nik etxebez, ni honaz, eske, gu bestio dano jungara elkora, da zu zelan, eta niztuzte zer esan. Horizte egizego, ez? Niri inok tozte zebezan ontsi zeuk zatosune. Ontsi izin gara. Ondo, ino, urrengo, Javier datorren nien, ona buelti itxeko zan. Javier usaban... Ez, une modun ibiltzana, kanperue. Etortoko zan ona. Ondo, nero konture. Etor zen, argitakue. Andator, zer pasen da, Pedro? Da, eruni herrire. Baina, zer notio? Zuriztutut izango. Zamitzen nahi, nego izango zen notio dan. Esango zat. Mari urdumun nahozile handator urruen gehunien. Zanabetx berba txarra da. Zanabetx pasatez jatu zuri. Zeusten. Zuk, ni, enaz amegita etorri, animali bat modun tratetako. Persona modun tratetako baino. Animali modu tratatu bihar bonozu, ni erun herrire. Ondo do, segitzen, karga huie. Bai, laster, perpauten okon. Arturra, eta neure lau erropak, paketi, petati ezin, soldautzak gura petata bat sartu baitzen, da herrire. Akabo, haitzetan nire notiu. Areke besti moduen erunman inuen, iru pika funtzin beteta. Iru jip honek mendikue funtzien lagunegin beteta. Da ni kaminu kontran, ezekon kontrabideri papebe. Pasau izan lez ametxetik, da neu hartzi baino. Da niri
esan ez, hartu nuen hase, apetxo, segitzen, hase zen nire azarria hase zen. Alantxik herrire, da gero herritzen torret, beste mexikanu zen ofizinistie. Barkatu, herria esatezunen? Bata rantxue, euren lehenengo zenen rantxue, da Granbiu. Granbiuko herrire, euren inuenien, etortzaten, hauxe biaren usaba. Da Susera Pedro, restero maten neuni, da bai, ba neuk uaz torre bizu. Karri ban gero ofizinistie, mexikanu zen, espainolitxe banarek, beraz, txui. Da, esan ton, honetxas gumizu zeusten Pedro. Da, ikusi arte, zoi ez triunfozera. Triunfoztik biul, kontrando, da, araxe gumizu. Baina, hausia da hon zure usaba, edartu. Saludu hau, despedidu ginen, da, arek beste usaba gartu, da, arantxue. Zer da kontaile honaz, da, laun, bertan biharren deusenak, bertoko ezeunek. Launek izindakuek. Lekeitiokoak zian? Amotokuek. Amotokuek eta piztarkuek. Jole, nik hartu noan, zerutik saltata bera lagozi. Gustora. Ni lehen da nena launik egu. Txakurbi, eta salduze. Nahan egu launik. Bestiek badinotzut, igual urte 15 hilabetien lau bider tokauko jaten karrokanpun neula. Igual ardize, bertan karrokanpu bueltan dauenien, orduntxe etorten bada, kanperue, orduntxe. Bestelan, lau bider 15 hilabetien berbarik ezen duen. Eta bigarren konpainiara juntzinean, orduan ezagun horiek lagunak edo... Bueno, dana lagunek, baina, han egote ginen, bi karrokanpo baten. Bata jateko itxeko, eta karrokanpo moiteko, da bestiek ardize zaintzen. Da niri toko jaten, ardizeri uremon, karrokanpo kamizeu, da hartzaineri jatenin. Hazan, nintzeko, bueno, ezilik esplikau egin, lehenengo bizimoduaz, bizimodue. Eta hasieran, triste edo nola? Ez. Ni beti zinaz. Aurrera beira. Bai. Lehen zantzutuna, da behitxu kartiliei beti. Haxe behitxu beti. Beste, zerik besta haxe behitxu, eta beti zinaz ni pasetakue. Eta Luis, zure kasu, zuzemoz? Gero, ez haunik inorbez, amingorik inorbez. Gu beti rantxo notek ginez hiru lau lagun, beti lagunegaz, bertan. Rantxo nintzen ditunzuk lehenengo lagunak? Bai, rantxoetik. Bertako, bai, Santanderi Asturiano batzuk bai, Naparrak, da hortik beti balagune hor zekin. Hortik nintzen beti rantxoekin, beti, aparezea hiru lau lagun beti. Hiru lagun, lau lagun, dutxe darra bertan da. Rantxu orduan hori da, beste, bihar asko bai. Eta gustora lan horietan edo? Bai, nire gustora, gero bedarra altzetan, udan bihar asko bai, baina gustora. Barcelona.
8 meses presa. Y los demás pues estemos en Ondarroa. Cuando salió mi ama, pues que no, que era sacó de que había a los niños. Y salimos. Y era euskera. Bai. Eta mekaniko Ba, solditan, da hemen egoten itzele edo soldite emitzen genuen, da gero ardirik izau, ardize gero beste bat egote zan, ardizen, ardize gau mitzazu edo gehi ahute zan, nire horiak gehiago izate zan kamione modure, jateko erun, da rantxu benein, da aztin kapo bi, hilbidar, Eta inguruko jendeak entzumuzkoa zan? Bertako onzin, Amerikanu bertan nauzen, eta angur inguru nozien, handa matrimonio batzuk, familie bezauken, da bastante onak egon zine, zegoen euki, jente ona, Jente ona euki genuzten, andragizuna etxik, bertan rantxutik aparte, eure gen etxik bezen txaletak, da, gero holango izegin, gero karnizeruki, kompra-bentako, eta Amerikanu asko, Amerikanu berrir bajatzen zinean, Euskaldu, Amerikanu asko apreziatzen, Euskaldunei ordune. Gero hause politiki sartu zanien, lehenengo guztaren gero haue, eta hortze galduan Euskaldunek asko, mendik, eta izen zanak, familie, gero nik ametxe legitxoko atentau bat onza legitxon bergarak alien, da Ameriketan telebizioen ikusi naben, da deitzeza, da arrebiari, amaizetza, ni nator horra, hau imagenak emoten dau, Amengo tiroteu bat ikuste zuan, gu amen hogin ninin ize bezauen da, nik izan eutzien arrebietzen, ni nator horra, hori gerri data. Imagina hundizen motezu, zelako imprentzinoen, ametxe legitxo bergarak alien hilbezen hor, biro, da ikusi amen legitxon, negu esan dabe, ni nator horra, ze amen gero, Euskaldunek hortze galdu dabe asko, lehen oizetik kategorize galdu ben, ze amitxeta, da gero, etortxe zara bertora, hori amendik kanpora bardin bitzaten da, amen egoten da, alako atentau bezik da, galizizateko bezango zu ez, hango batzu bezango zu, no se puede, porque no se, are dagoenaz, baina gero ez da inbeste, imagenak itzen du, telebizioen imondako imagenak egizan moten dago. Hemen horren epokan izan zana behin. Eta ez dutzen aldeztu jendia bertako pastoren moduna edo juntzana edo mekaniko lanakitea eta bertan gelditu zana, ezkondu eta bertan gelditu zana? Asko dauz hori indabenak, hemen egon eta jarrien da gero eure negozio zupini, ojala teru zan, mungizako bat, nego zaudeten naben, da bertan ipini ojala teru izat, ojala teru ipini ban. Euskaldunek, hemen di jundizena. Da negozio zupin dabe, dana triunfo dabe, gitxik, da diru askoen aberaztu indize. Hori, Euskaldun asko dauan,
jun honetxik eulaintzi pastore, da euri dezidu, rantxuka ipini, da hain da bena diru asko daue, morretan asko daue. Niri Ameriketako bizimodu guztai zaten asko etxingitzi urtean, da otxure itxezera, bertara, hemen eta urtete mozu, hilin baten urtete mozu, eta hango bizimodu bertarako itxezera. Hemengo txikite hurik, olako erik ez dagozu, gero hona tortzen, dana itxezera, bertora. Eta zergatik erabakitzen duten honek? Ni esperantzi batzera juteko, egon izan, da gero familizen borre arazu bat pasau zen, koinatu hilizin izan, da estate guztien eskuteko, eta gero biharra Gernikan topau, berten Gernikan gero eta urte biharri... Etorri intzinean, ze hor Ameriketan zeundeten bitarten, ez zinazten bueltatu oporretan... Sekulo ez. Oporrik ez Labur, Sekulo ez. 10 euniok. Hemen egon da beztot oporrik hartu, 16 urte zazintzen biharrien, Ameriketa juna arte, ojalateru bilintzen, baina oporrik sekulo ez dut hartu, Gu gartzen gero. Zu, bai, enpresan. Baina gu usaba, haitxeta semit, morrobi bau zen, han zegoen Eta zuk Pedro zergatik erabakitzen honea etortzia? Mendexara edo... Esan zut, lehen, ari batek, hilobale batek gatuko nian Ameriketan. Baina... Gazte izan zan. Nobizi hainbeste urtin euki, Noiztik enezatzen zenun ba? Ja, 7 urte berakin ibilita, ota laua zunitzen, zenbateaz, hasi nintzen beraz, da, etxaten hori itxen, junin bihot, eta ez da nahi drogarik edo, zela esaten da, inori monen desgusturik, eta alantxik itorri nintzen. Eukitzen zbot, Andra Geize, ni Euskal Herrire natorren. Geurbez. Hori? Ni guztu beti amengo jaizek eta besti eta hemen mendizan jaizek eta antolatzen da guztu itxegin nien da ni nagu esperantzi beti eukidot etortzeko nahi. Non atzera juteko etorretxeko, pentsauteko inaben. Nebri emote ustena, zuge ni surtidor baten gana biharra eukinaben, gasolini emon dorde erdi mekanikutik bitxe, baina arazorik eurizien nazan, hane lehi duten bizakin imizu, eski hori duten surtidor baten eitxeko, da, burozko, derri horra inezko egin bizen uzen danak. Da, sartu lantxik, anaizetek, gero amitxe bortxe, biharra bertoto pona belez, bertongo ditzu nintzen, da, gero habitamentu bezartu nintzen, gero, alkati bediru asko irabazten, alkati bai gero, eta... Ze jubilatuta, bueltatu zinaztenean, zertan intzen duten lan? Zu ojalateru? Ni mekaniko berriz. Eta nun mendexan? Ez, nik Gernikan. Zu Gernikan? Ni legitxo. Nik Gernikan. Gero anaigi eskondu jaten, bazarri denuzana, da haitxe eta mapakarrik atzen ziren, da nik ojalateru itxi, da bazarrira. Gero bazarri segidu. Eta baserrin zenbat? Orduan di onaino, ota 15 urteaz, ota 16az, itxi ojalateregu, gero bazarrez. Orduan eskondu intzinen edo... Eskondu 71 segitzen, handik itorri, septiembrin itorri, de diciembrin eskondu. Santa Bárbara egunin, 4 de diciembre. Eta gero semelabak... Semelabak euki, 72 jaiu zan, zaharrena, handik 4 urtera bestie, gero bazarrez. Eta zure kason, Luis, zu ezinen... Gau listu izina. Listo, ni ez handik etorri, Gernikan, hasi dinutzu biharrin hasi, gero Gernikatik hortze egoitzen, gero udaletxin sartun. Eta Gernikan zenbat urte mantzen? 25 urte, eta gero azkanenguen udaletxien, fijo, bertan azueldukaz, lehen eitzen dabean alkate eta Gernika biharra. Da, oso, eskontzeko eta astirip ez, nobizito pateko ez. Gernikara eta habitamentu ere gelditzu barik, eta nire ilusioa askoteko nintzen. Horrezek, ze guztau inzaten Amerikako bizimodu asko.
gero bakotxe beren lekutan jan, da, harremanak jentik ez, bertako onak eta... Eta nolakoa izan zen despedida edo, Ameriketatik buelta? Ja, nik... Bertako despedida? Bai, nik afari ona. Ni pena, hona etorteko. Nik ez. Nik pena. Horrek, naparrekaz. Nik pena. Baina? Ni pena ez, bueno. Bai, nik... Bosturte ikusi barik eta diferentak, banauka niko gura. Niri esan bastien, orduan, hone emazti edakutenak, poderaz eskonduko gara, da horra etorreko naz. Ni horretxe, tranquil. Horretxe, nik nazaitxu. Ni neukon, bat bai gure zeuk eta familiz jamengora zertzeko, baina bertarako tirie beti. Nire amengo girue asko guztu izan beti ze, bizinaz, probie, pelotie, organizaten, da asko, honek tiratze ustean asko niri. Nire arrebi botate ustean amengo periodikuek, amengo deportek eustize, zestie, deportista, honbe, organizaten hor beti zenaz da. Nire horrek asko tiratze ustean, partiduek, kampionatuek, futbolak, dana deporti guztu izan asko, probi eta... Eta nolako izan zen bueltatzean familiakin edo eta lagunekin harremana? Pozik. Ez izueten aurpegiratu Ez. Baina nik lehen bezan dutena beti, ez zu hori, baina nik hane onbinean ba, nik haxe beti, nik haxe. Hori beti egot buruen. Ni uli asko nintzela eta ulo barik etorri kalbo. Da asko gezatu uste zelan hori. Da batzuk ezausti, neuk ezautu. Gero ez duzuz, 5 urtean aldaketa ondiz izan doze. 4 urteko ume batek 9 urteaz, da mendizan danak, hau nungu da ba. 5 urtean aldatu itzen digaztiek, da iseti ba. Gero hemen geuzik kanbizu torzan asko. Gujun ginitzen gaion zanain, geuzik atrasu, eta gero orduan motorra zan hori. Ibiltze banak, eta gero kotxiek, eta hau bere, orduan hau aldatu izan asko, bere gora juzan asko, Bai ekonomizia asuntuen, orduan bihar asko, da geuzik hemen onzan orduen oso ondo, Horren maderaz, da hemen legitxo bet dana biharra behar naun orduen, Ez da, bardin, ni torren zen epoka. Neiz izan, berton behar gelitzen. Da hemen orduen, biharra puztu unadugunak, Ameriketako pastori mezti irazte, ni torren zen ine, bertone. Ameriketako pastori gupea kampeon zoz gehiago irazte genumena. Hemen Ameriketako pastori mezti irazte ban, ofizial batek, biharren je berton. Hori be. Kuadrillakin eta hoi, ondo edo behin zuri aurpegiratu zezuten jun izana Ameriketan? Ba, ezetan joanaz Ameriketa asko ezatezu, nik horren beste berton irazte txuk, eta hemen gehitzu zinak, fijo orduan, maderazen sartu zina batzuk eta arek ondo urten dabe. Horren lehen jubileo zine, askarin de, pasau da hemen jundako 10 urtien, Luzi dana txartu da nien, biharri barik gelditzu da nien, don kaizto iz Ameriketa behumen harina, amitxongo di paruen, ezke gaur Amerika oso txartu dau, ze gaur irazten den diruaz, bertomenu gitxie irazten dabe, pastoriek, eta gaur ez doi, gu epokan izan bazan, biharri barik egote, amendik Ameriketa junguzan, kantidadi genti, gasko egeizau. Eta bueltatzean gauzaik zailena eta errexena izan zen? Zailena, errezena, bandik etorretxe lehen gudie, ni tokauzat junie, fenomen, hile terdizen, egelditzu ez, hile terdizen, dana pasau, San Fermin egazi, danak, ondo, zailena gero, biharra, hemen gilditzeko emizen nun, neupen hemen hain nuna, baina enpresa bat topati izan, gero hemen gilditzu biharra zen, zailena zan, gentiaz, da erremanak eta onak, eta baina aiz ezan, boiztu hemen hartu neuzen, gero bajatzen, beti, gutor gaintik hona beti gero bajatzen gunda, biharra bajatzen gunda, gero hainbest urtietan, hori zezan, bertoko hori zeizena. Zarrerak onak, lehenengotatik onak. Eta Pedro, zure kason, ze izan zan errexena eta... Antzekue. Ze hona etorri etorri orduko, usoak, etorri nik hemen enteko lana, eta lana hemen izango zu, etorri zezorgatu harik, eta esatozten, da ordu zerrin, ordu etorri ingonaz, esaten zen kartaz. Etorri hemen neuaz egingo biharra eta da lantxik.
Eta harreman berezia dakazue Ameriketan emigratutako jendiakin, bazkarin bat itezue urtean? Lehen bai, ingen duen. Nizi 1000 lagunero, atu ditzen. Berton Naparra, amenguek, danak. Gernikan bai. Gernikan ingen duen. Egoten diz, tortzen diz, Ameriketatik Gernikara astelen, eta gute mazara beti topako zu Gernikan. Lehen utxuri astelen guztietan. Nik gero bihar... Bai, Gernikan asko. Hemen inguruko guztizek Gernikara gutizik, Amerikano guztizek. Ameriketan honiku, Gernikan bolina zaharra, bolina barreze horrek, restauranti diz, Amerikanuna, egoten dizena beti, Gernikan, harremanak izaten zein horrek. Era, zera behira hola, zer suposatu zuen bizitzan emigratu izanak, emigratziak, Ameriketan? Ba, nik neutzeko postasun bat, Amerikanuk holan gu tratagun juzun modun tratati. Nik zera topetot, orgullo bat. Orduan lehen Luisek esan dena Euskaldunari ban zan zer hona eta gero arrotu itxegin egin. Horlako harreman zer hona eurek zertu dute, gero postu itxegin egin, hori. Apurtxu ez azorik onena, zen nio eta 2 urte eintzek unitzen, eta 2 urteaz da, eta zazpirarte urterik onena, ni haratu nahi biltzen zen, mendizeak egote asko gorido da mutute, klaro, izan urterik onenak, han egote askontzo, ni neu haratu ona, eta beti diferentiz izan, ez da baina, urterik onenak, klaro, bertan pasatu zela. Eta da mutu intzea? Ez. Ni bez. Ikusi. Segu lingo bez. Ez. Nau ez. Lehenengo tamai, lehenengo hiru hastien, zubize egote bada anator. Hori bai, hori zidur. Baina gero ez, gero lagunek itxezuz, nahi zeutu Euskaldunek asko, eta kozinau bertan ikisi dut ondo, neunaz kozineroik onena, eta horre basko zen edo. Da, baren bentaja daukoz. Oso, no? Eskerrik asko elkarrezketa zeuri barri. Zerbait gehitu nahi dezue, edo azkenengo zerbait? Ez. Zerbait gehitzeko edo esateko edo... Ez. Nore ez teko, ez. Gure pasa izu, zertutzu? Hone azkenin, jubileute eta tranquil, goxin altzau jarripez, ardizen ardurari pez, da. Bizimodu latzai, da. Txarrena urtik aurrera. Hori bai. Txarrena urtik aurrera. Bai, ondo zen modre ondo.